Duela 10 urte 2013ko martxoan 11an gure gaurko gonbidatuak dei bat jaso zuen eta 0 positibo zela esan zioten. Horrelakotan batzuek eskutatzea erabakitzen dute, errealitateari sorbalda ematen diote. Gure gonbidatuak aldiz kontatzea erabaki du eta gainera oso modu berezi batean, oso berezian. Kaixo lagunak, eta hasteko taben, ongi etorri Xabin, zer modu? Eskerrik asko. Ongi. Bai, pozik, hemenoteatik. Pozik, gu bai posiki hemenoteatik, plazerra handi bat. Bueno, basekiu, goendala 10 urte, dei bat eukiguala, eta bizitza guztiz aldatu zitzaizula, ezta? Ba bai. Espero gabeko dei bat, goiz baten. Eta bai, gero kontatuko dizut, baina bizitza aldatu zian. Ez dena txarrerako, gauza honak ere izan zituen, baina aldatu zian. Bai. Eta gaina horren arira, guain, hoi dena kontatzeko, ze prestatuek, ezta? Bai. Zoze ondie. Ze prestatuek, nola izen nahi? Antzerki obra bat, kanpora sartzen izeneko antzerki obra. Kanpora sartzen. Bueno, guantxe garatuko dugu zen kanpora sartzen antzerlana, zer gertatu zan dei horren ostian, elkarrekin ingo deuna da fabada bat prestatu, gaina Iraita Asturias nuek, ezta? Pozik idongoa. Ea taia ematen deu. Fabe batzuk izango dira, txirlekin nastuta, saltza berden ingo ditugunak, geho pasteltxo bat otarrainzkena, eta lagungarri bezala, emulsio bat otarrainzken buruek jukuekin indakoa. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Xabin, garatuko izun nundingoa ibiliko gehan errezetaki. Nola prestatuko ditugu? Ba, ingo deuna da. Hemen dazkauia beratzen. Atzotikan jarrita, eta ingo deuna da. Gurinean jarriko dugu hemen, olio tanto bate bai, eta ingo deuna da, bi vuelta eman, hemen dakaun asafraiai. Sustantzi pixkat emateko. Baina asafraia askar erretzen da. Orduan, ibiliko gaituk, zergatikan, ingo deuna da, bertara botaia babarrun zuri hauek, eta gero zuzenian, ura, itxiko deu, eta gixatzen utziko deu hemen, bale? Behin bukatuta daudenian, ingo deuna da, txirlekin nastu. Txirlak prestatzeko, ingo deuna da, tipulina eta baratzuria ondo txikitu, irin pixka bota, gero botako dugu ardo zurila, gero ur pixkat, eta ingo ditugu txirlak marineran, bale? Marinera saltzan. Eta gero ingo dugu dena elkartu, platera aratzeko. Eta hori izango da, txirlak, babarrunak, txirlekin, ze mitikoa eta ze gauza goxua, Hane bai Asturiasen txirlakin asko prestatzaldia. Asko, bai, pabezkon almeje esango plater tipikotako bat da, bai. Egia esan, egia esan, hemen asko jan izan da, baina enekin nundik etorri izan, baina seguru handik etorretako dala. Bueno, hemen pastela iteko, ingo deuna da, beitu, pastela iteko, hemen dazkau arrautzak, dakau esne gaina, eta ingo ditugu hemendikan hartu bost otarraizken gorputzak. Ingo deu, dena birrindu, siape pixkatekin ebai, eta nasketa horrei gio sartuko izio pusketa batzuk bertan topatzeko, gainuntzeko otarraizka garbituko ditugu, gorputz horiek hemen baratzuri freskoakin salteatuko ditugu, eta ingo deu nasketa hortan sartu, gero hemen dakat bonlia, ingo deu nasketa bertara sartu, eta ingo deu pudin antzeko bat, pasteltxo bat, otarraizkena, labian ingo da ordu erdian, eta ateako deu, desmoldatu, eta lagungarri bezala jarri gure platerai. Eta hoi gutxi balitz, buru hauek sustantzia sekatek. Hoi aprobetxatu ingo jau. Hoi aprobetxatu, txupatu, nahi eskeo bai, baina aurrena sukaldatu. Ingo ditugu sukaldatu, olio pixkate den, ingo dugu zanpatu, zuku hori dana atean, eta oli hori, zuku hori guztia dakana, ingo dugu arrautza eta limoiakin maionesa bat. Ordu niunkiko maionesa sustantzia bat otarrizkena, kistona. Gio, zerbait gelditzen bada, zurrukatu dut gure bai. Maionesare gustatu zen. Nei baserriko txakurra triste jartzea. Gaur Joseba dator, gaur ez zurrak aragi gabe etorri dana garbitzen ziot. Bueno, eta gero platera datuko dugu. Alde batetikan, ikusiko dugu alde batetikan, obestetikan, jarriko dugu babarruna eta bestetikan jarriko dugu pastela, maionesa pixkatekin, eta gainen berde pixkat. Ba, itxura erra. Zukaldia zemuz moldatzea iz. Ba, nahiko ondo, gustatu zaizu. Eta danetikan iten dezu.
Bai. Errez eta erregina bat eukiko, zu esatu gaur gonbidatu bat zetorrek etxea, eta tak hau ingo ziot. Ba, bira, azken aldin, bagarrunak, Tolosako bagarrunak ez Fabek, baina etxen jarri diteu batzan aurten. Ona. Eta ordun gutxi diteu, baina bisitak etortzen zaizkigunen bagarrunak jartzen dugu, eta hor, Sakramentu guztikin, Sakramentu batzukin, Ona. eta hor beti triunfo seguro. Seguro, hori bai. Eta gero siestak hori bai, seguro, Hori bai, erra. hori bai. Bueno, ni jarriko nahi bagarrunekin da martxan, zu lagundu, segula garbitu alditu tarrezka gordinikan. Neiz oso adi hortan, Ez, ba, erresa baituzak, Venga, bota. bat hau ingoikenek buruak Buruak kendu. kendu. Ingo ziotenak, baitu, hauek ja gero hemen oliotan jartzeko, jarreko ja zuzenian hau, Vale. eta ingo zu bertara bota. Vale. Burua sustantzi asko dakala, bertara. Eta hemen, nitezio, bat, bi, eta bi kentzen zizkiot. Eta Bi kendu bakarrik. baino lo, beste bi bila juten hauk. Eta bi horiek kentzen zizkiotenian, azkenengo bilan bila juten hauk. Gio hemen pizkito bat itezio tipurdi aldian, txak, Ateatzeko ja, ipurri atea guztia. itek, bale? Hau, Errezindek. garbitzea botako dugu. Venga, ba. Bai, erre zingo kikero, bai, lasai, Xabin. Amonak abixatu dit, Bai, zesan di. Joseba nahute bali mazea da, este jarriko zaitu garrek lanen. hombre. Tipula garbitzen, otozi izango dugu, baina amona, otarraxka garbitzen ez genuen espero. hau. Ona. Hori gaina askotan, itego, tarrezka garbitu, jendeak ez da goituta gordinik garbitzen. Hoi ba. Inda bai, inda Hoi askotan, ba. gabonetan, Eta nik batzutan kubiertokin eitxe itoi, Bai, Bai. Kuburtakin txukun. Pazientzi pixkatekin. Ez Pazientzi miskinera dezentekin. izelako, baino. Pazientzi desentekin, berdek, ez da? Bai, nik esaten dut, nik ikusten den jendeak kubiertokin hoi garbitzen, Raro, esaten, ez da? hau, tipo honekin Raro kontuz, xamarra bai. izango da, ni izango nahi, Joseba. Raro xamarra. Ez, bakoitzak, bero ditura dazka. Eta egun baten txukun nahi bagea, txukun ibili berria, Bai, batzutan hasi Askazala garbi. kubiertokin da gero eskukin bukatu ere, Askazala garbi, bai, ez da? Hasierako saiak erabaintzat. Ai, ama. Bueno, Xabi, konta eguk, ze dei izan nuan, dei garrantzitsu hori hainbeste, bueno, bizitza aldatu zin hori. Ba, bai, bida, oain 10 urte, 2013, Bai? Hemen deitu jarri, ziaten, honea bota. deiz ezagun bat izan zen, gaina. Bai. Nik espero nuna. Eta dei hortan esan ziatena zen, seropositiboa izateko aukerak nitula. Ez erabat konfirmatuta, ni aurreko asten odola ematera junitzen, donanteseta, esaten Bai. dena, ez da, herrian Bai. bertan, legorretan. Eta nunbaitan utzitako odolen, atzeman zuten birusa zeola. Edo aukerak zeudela birusa bertan egoteko. Bai. Orduan deitu ziaten, eta, bueno, hoxe, albiste hori eman ziaten, eta bueno, badazpada jumarko nula berriz, probak egitea, konfirmatzeko, ala zen edo ez. Claro, nahi mundua erori zitzaidan, momentu hartan. Normala, beti gaina entzun deun danakin, gaur egun garatu dala pentsatzen dut Ez dauka hoitan zerikusirik, aurrera emateko, baino jasotzezuna berdina da. Hoi da. Jasotzezuna berdina da. Egia da ez daukela zer ikusik, baina la markada batzutakokin, eta guk beti dauzkeu, pelikulatatik eta estatu batutatik iritsi zaizkigun historio gutxi, ez da? Bai. Orduan, Eta dana txarrak, horren holako ari da. zerbait entzuten dezunen, edo nire kasun hori entzun nunen, bildur guztik, eta bai, mundua gaina erori zitzaian, erabat. Eta kosta zitzaian horri buelta ematea. Normala. Ez nekilako oso ondo, Joseba, nik ez nekin oso ondo zertzan, bai, entzun dezu, eta zuzenean, seropositibo hitza esaten dizutenean, zuk iesarekin lotzen dezu, eta iesa, sida, hil, jende hilinda, eta, karo, beldur guzti horiek eta mamu guzti horiek etorri zitzaizkian nahi, eta ez dizuk ez horrek esango. Eta garrantzitsuna, oso nola gaizki zaude, pasan. ondo sentitzen zea, ondo zaude? Ni nao, primeran, eta Hori 10 urte hauetan, Vale. fisikoki ez da ezer aldatu. Egia, bueno, gaur egun tratamentuk asko aurreratu dielako, Vale. eta hoxe, ni guen tratamentu bat hartzen dit, egunero gauen pastilla bat edo bi hartu behar izaten ditut, Vale. eta ondorioz, bida, nire, osea, ni guain gorputzen badauket virusa nunbaiten egongo da, Bai. baino Baino lotan zio. Bai, ez da analisi egiten vale. ditutenetan, ez da ikusten, detekta ezina dala esaten da. Vale. Eta hori, eta ondorioz, beste norbait infektatzeare imposiblea da, nire kasun. Ona. Virus hori kontrolatuta dagolako, eta orduan, Baina hiri transmiti deitzeienean- ezinare bada. Claro, vale. Baina hiri deitzeien hori dana ez da aki. Kera. Ja, dana txarra etortu zain Dana gainera, txarra. ezta? Dana txarra, eta geroa pixkanaka, ikasi behar dezu, ez? Ni pixkanaka jo naiz, ikasten, eoni informazioa bilatzen, zez pentsa nire launtza eskatzea junitzenik edo, Claro. Hori te izena itxi, eta Bildurtu, eta kasu hortan, txatezu, bueno, neonek gestionatuko eta baldeten bezala. Eta aldau bakarrik gestionatu. Ba ez. Ja. Alda, bai. Alda, bai. Nik Gaizki, eraman dut, no? 10 urtetan ez, etxekokin Bai. eta hitzein nun, eta gertuko batzukin hitzein nun, noski. Behar dituzulako konplize batzuk hor, baina bestela gorra da, tio. Bakarrik eramatea, nire kasu meintzat gogorra izan da. Ez dakit, igual beste batek ondo darama, eta ez du beharroi sentitzen, eta... Bueno, azkenen... Dan nik uste hau kasu beharra honetan batzuk gehiago bestia gutxio, bestiak hobeto eramaten dugu, ez dugu isladatzen, baina... Bakoitzak bere modua eramaten du, eta kasu honetan, bai.
Histori bakoitza azkenean oso pertsonala da, eta bakoitzak erabakiko du, edo nola eraman, ez? Edo, haber nola ahaldezun eraman, ez daukizu Nola aukera izan gehiagira. dituan aurrenengo egun horiek, zenei kontatzen hasi itzan, nola nion aurre hau guztiai? Ba, neharrez. Neharra asko inun. Nik orduan neuken bikoteakin itzein nun, noski, eunean bertan. Eta gero familikoekin, etxekoekin. Ja, eta zu ez dakizu, ez da bikoteria ere bai, zatik hau esan dezun bezala, guain ezin dezu bestiei pasatu, baina zuk kontatzen dizunean hori dana txintxilika dakazu, ez da? Bai, galdera asko, eta erantzun gutxi. Baina, bueno, gauzak ondo juntzian. Galdera horiei erantzunak aurkitzen, noiz hasten da hori dana txukuntzen, komila tarten? Ba oso pixkanaka, ezakit. Nik uste denbora guzti hontan ebai, de ondiela urte asko, zeinetan ez den gehiegi itzein horri buruz, eta neoneke tabu bezala hartu, eta neoneke ez zetela itzein horri buruz. Esan nahi, nire guraso bazekiten, nire laun batzukin itzein da neuken. Baina alare, urte hauetan ez dugu itzein horri buruz. Osea, nik begero isilik eman dut, eta orduan hori intzait pixka pelota esatean, ez da. Eta inbiar da orduan zuztezu, itzein inbiar diala gauzak, ez da? Hombre, nik usteet gaur egun itzein daitekela honi buruz, eta beste realidade bat da, esan dizuten bezala gaur egun daukeuna, eta horri buruz itzeitea, guztiz logikoa iruditzen zait. Baina ez gaude prestatuta, nik uste gizarte bezala, bildur asko dauzkeula eta ez gaude prestatuta. Ez zaigu komodo egiten gai hau, ez zaigu eroso egiten, ez? Eta nola indekik gai hau, eroso sentitzia gai honekin, gai hau, lagun artean errezago, zenbat urte pasaituk hori erosoin arte? 10 pasatu dira diagnostikoa jaso nunetik, eta ni oain dala urte bete arte edo enitzen hasi hau gestionatzen modu natural baten esango deu. Nik, psikologikokin ere gora bera hondik izan ditut, eta nire terapeutai askotan esaten nion. Nik hau kontatu inbar dut, nik honekin honi buruz itzein nahi dut, eta gaina, gero tokatu zaitelako urte hauetan, telebistan eta irratian, eta, aurpegia ematen neotea, eta esaten nuen, joder, alde batetik bildurra asko, ez, lan horietan, zeden nuen, egunen baten norbaitek jakingo balu, nire realidadea ze pasatuko litzeke. Baina bestalde, neuken gogoa horri buruz itzeiteko. Esaten nuen, ostra, zeu zeingo deu honi buruz, zeu zeingo deu, ze Euskal Herrin ez deu itzeiten hainbeste gai honi buruz. Eta, antzerkia izan da bidea, ez da? Nik, antzerkia beti gustatu izan zaidan mundu bat izan da, baina guain arte ez ziot ondo heldu. Eta guain, 36 urtekin esan nuen, ikasten hasiko naiz berriz. Eta antzerki ikasten hasi izoain? Bai. Donostiko arte estenikon tailerren nao, taen. Eta, aurten bigarren mailan, eta egia da horrek ere pixkat aldatu ziala. Eta ikesatekena horrek ekarrizki, gauza onak oiek, ez da esatek, nik berdia guain, gorputzak eskatzen ziakena, nahi ditena, eta gauza honai heldu bihartza jo bizitza honetan gaina, ez da? Bai, eta oso terapeutikoa izan da baita, ez azkenen antzerki obra hau nik idatzi dut, nire historia paperen jartzeke asko laundu dit baita ere. Zer topatuko dugu orduan bertan? Nundik noa jungoa? Hasieratik kontatuko zu historia antzeslanian, o nola hasten dek historia? Mira, historia hasten da, nire burua aurkezten. Kaixo, ni Xabin Fernandez Zubeldia naiz, isataen erekin, zatik horre problema asko ikuitzaiteu. Zero positibo izateko, baina problema gehiago ekarrizkit, ene horrek, Bai, Xabin, nola Xabin? Mundu guztia Xabita. Orduan aurkezten naiz, hasieratik hola. Eta gero, ireki egiten naiz, bai, eta azkenen kanpora sartzen obra da, nire 10 urte hauetako laburpen bat. Nekin batea dago Intzalkain aktorea hundie, lasartearra, eta bera da Birusa. Eta pixkat gubion elkar bizitza da. Eta bion artek iten dezu edana? Bai. Bi zaudete? 10 urte hauetan biok egon geha, etxen sartuta askotan, asarretu geha, asko hitzein deu, baina azken finen launek eba geha, ja. Eta guztioi islatzen deu obran. Eta par puntu batekin, komedia askorekin, ze argi neukan ez nula nahi nire historia modu triste baten kontatu, ez? Nahi dut, jendea jutea berta, igual bildurra askokin, baina ateratzea beste modu batea eta harinago, igual. Bai. Jendia, hau ikusi, gertatzen dala, aurreitzia daola, eta... Gertatzen da, eta egunero da gertatzen, eta beti iruditzen zaigu, Freddie Mercury kasun bezala, estatu batutan gertatzen diela, baina ez. Legorretan, pasatzea, eta txoko guztitaino iristen da tamalez birusoi. Katxela. Dana bezala. Gauza honak bezala, gauza txarrake leku guztita jatzea. Bai. Zori txarrez, bai.
Zoritxarrez bai, baina bueno, gauza honak izateko batxarrak oki berdia, zoritxarrez bai, ez da? Joseba, garbi, artista hutza aiz. Anaiai detuko zio targinanako pintxe baberbaek, area juteko area. Otarraizka garbitzeie, bata bestian atzetik, eta hemen zekau, fitxaje hon bat. Baixinio, ingo deuna da, baitu, hemen, hau indeu, txirlentzako, tipulina txiki-txikita baratzuria, eta jarriko dugu hemen martxan. Hemen dazkau, otarraizkak, eta jarriko ditut hemen, olio pixkatekin, dantzan, zertako, behaien zuku ateatzeko. Olio otako iet, zeatikan geho, maionez aiteko nahetena da, honek zuku atea, baina oztu inbiar du. Zeatik, olioa beru-beru alin bada, askotan arrautza botatzen deu, eta hor triskantza gertatzen da. Orduan, jarriko dugu hau martxan, otarraizken txirlentzako hau dakau, eta ikusi zuen bezala, hemen gure, faba da, hasi zaigu musika egiten. Jungo geha, noa? Salsamendi baserrira eta Aitorren baratzuri freskoak ikusiko ditugu, nola hasten dian, bere, negutegian. Kaixo behize, Joseba Aitor naiz, baratze zaine, behasinen gaude, saltsamendi baserrin konkretuki, aurrekon letxuga mota ezberdinek erakutsi nizkizuen, eta gaur baratzuri fresko erakutsiko dizkizuet. Hemen gaude negutegin, eta guain baratxurik jasoko ditugu. Baratxuri hauek konkretuki ereiten diteu reskotan jateko. Euskal Herri ez dalako bereziki baratxuri lekue, baina Euskal Herritarroi mundu guztiko jende bezala ia baratxuri asko gustatzen zaigu ez. Orduan, landatzen dugu baratxurie, baina freskotan jateko. Baratxurik behar dolako, ure gerrez alde egiten dion lurre, euri gutxi behar do, eta Euskal Herrin ebi asko dauku, lurrek normalen buztintxuk die, hori dela eta ur asko metatzen duen lurrek, eta orduan buruk edo txiki egiten dio. Eta edo bestetik, bai da garrantzitsu baratxurik negue pasatzea, hotza behar dolako, bere gustoi edo benetan dastatxua izan dadin. Baratxuri ereiteko orduan esan genezake bi modu edo daudela. Alde batetik izango litzake agin bakar bat sartzea lurren, eta beste bat izango litzake buru osoa sartzea. Hemen konkretuki buru osoa dau sartuta, eta buru horrek, sustraiek zabaltzen ditu, eta ematen du, osto berde hauek. Eta hainbeste urtetan landau eta landu izan deunez, galdu do azibidez reproduzitzeko gaitasune. Eta hori dela eta iken deu, patatea iken deun bezala, burua hartu eta lurren sartu, eta hortik etengabe juten geha buru gehiago lortzen. Eta, kanpon zein barrun erein dezakegune landare bada baratxurie, ni konkretuki hemen barrun erein ditut, usta lehen hau edo jasotzeko. Baratxurik bakterioen kontrako edo antibakterianok edo die lurren bertan bertako zenbait bakterio eta usatzen ditu, eta horregatik errotazioetan eta sartzea komenidan landare bat da, eta alderantziz ontxokin oso ondo ematen den landare bat edo da ez, eta horrekin lotuta sustraietan mikrorriza edo deitzen zaion asoziazio bat sortzen du ontxokin. Eta hoi nolabait giza gorputzea ekarritz edo esan genezake, antibakteriano funtzioi baita betetzen duela gure gorputzetan, gizarte askotan, lurralde askotan medikamentu gisa ibili izan den landare bat da, eta katarrontzako, gaixotasun ezberdintzako oso eraginkorra den landare bat edo da, oso goxoa gotez aparte. Urte terdi bat edo nijo barretzagintza, 2021 erdikalden hasi nintzen, landare ezberdin pila bat lantzen ditu. Landare bakoitzen mundua da, eta hortxe hain naiz, ikasten, etengabe, egunero ikasten, eta hortxe. Joseba, hemen dauzkezue gaur jasotako baratxuri freskok, dastatu nahi izan ezkeo ataungo kontsumo taldeen edo eta biziolan dauzkezue eskuragarri, goran ikazaritza bizia, eskerrik asko eta ondo segi.
Haupa, Aitor jauna, ibeti txuku lenguan letxuakin eta gaur batzui freskoakin, Ze Goierriko gauza batxuria, Ona. Eta nola iteun gainak, nola esplikatzen zeundo zaintzeun da... Ze gauza polita. Horrela jarraiztuzak eta gora behasaindar guztiak. Gora! Goierritarrak, Opa, Goierri, oixe. Gora! Bueno, hemen txe, baratzuria eta tipulinak, hartu digu... Kolore polita hartu du. Bai, kolore polita. Hori, ez denei marroitzia. Ja. Zeratik, amestela saltxa berdia ilundu ite zaigu. Vale. Eta ordu ningo etena dagoen eben. Perexila botakoet, baitare botakoiot irina, ingoet saltza prestatu, gioia txirla bota eta txirlak irikitzeko berta sartu aurretikan. Hemen txe, ja, botarrezkan buruke, kolore gateatzen nahi zaizkio, Jungo gana da, noiz behinka, zanpatzen, buruko zukuk ateatzeko behitu, Hola itendek, hemen sustantzia ikustea, baina hola ite josunian, hola, da nahi ateatzeko zio horrela, Idea guztik. Idea guztik enduko zizkio, eta gio bukaera beste behin emango dio. Bueno, hau listo dakau. Eta zu, nola hasi zean, pastelakin, otarraizkekin, horrekin jarra gaituko zu, bale, Xain? Bale. Ingo zuna da, behitu. Ontzi hortan sartuko dituzu arrautza denak, botako zu esne gaina, ziapia, eta geho botako jouna da, hauek txikituta, eta baitare batzu freskoa txikituta. Hasi, hori zagaio botatzen, da geho sartaia prestatuko deu, zeratik aningo ditugu salteatu, pastelan barruan sartzeko, bale? Bale. Ni perexil hartuko jat, eta aldi berian kontatuko diguk, ire antzeslana zertan datzan zehazki. Bakit, zaudetela hor... Kaiola handi baten, sartuta, ez dakit beti barrun erote zaten, barrutik kanpoa... Bueno, jolastuz pixkat kaiola horrekin, egia da kaiolak presentzia handi edula. Bera, beti esaten da jende armairutik ateratzen dela, armairu barruan egoten dala. Bueno, nik irudikatu dut kaiola modun, kasu honetan, ez? Ni bere garaien eonitzen armario edo kaiola baten barrun, eta dei uratak gero, nahi azken 10 urte hauetan iruditzen zait kaiola baten egon naizela, sartuta. Pixkat obligatuta. Ordun, bai, argi neuken kaiola hori egongo zala antzerki obran. Eta oso kaiola politia dauke, oso handie eta presentzia handikoa, eta bai, horrekin jolasten egia. Sartuta atera denbora guztin, eta izenare horti dator, ze kanpora sartzen ere hori da. Osade kaiolatik kanpora sartu eta ateratzen ibiltzea izatelako. Nik bai, eta nolabait, ni etxen hona izen denboran, iruditzea izitzaialako kanpon neola. Etxen nazaude, baino jende guztia hor dago, eta ni kanpon nao. Oso apartatuta bezala. Jendetik kanpo. Eta guain ordun da, bueno, kanpora, baino sartu ingo ea kanpoan. Piskat hitz joku horrekin jolastu nahi dut. Eta zer topatuko dugu bertan? Bueno, esan dezu bai beste lankidea o bikotia antzeslanekua, bea virusa dala esan dezu, ezta? Eta zu zea, Xabin, bertan. Nine Xabin Fernandez Zubeldia, izen eta bizenekin eta dena. Bai, oso autobiografikoa da. Eta egia da gero, bueno, virusa dago, nekin. Dena botako jote, Joseba? Bota dena, bai. Nekin dago virusa, baina egia da kontakizun horretan virusake beste paper batzuk hartza ditula, ez? Medikuarena juten nahi zenean, ze medikuarena joaten gara, bueno, ba, bera izango da medikua. Edo beste egoeran baten jartzen gehanen, ba, bera virusak hartzen du beste horren paperare, bai, ez? Vale. Eta, bueno, jendeak parrasko itxeu, Bai, Ondo pasatzea jutea hor du jendea, ez den negarri itea juten, bueno, pixka denetik momentua daude, baina, bueno, gora bera hortan, ez da? Gora bera hortan, eta... Zenbat irauten du, antzeslanak? Ordu laurden, edo, emozioz betetako ordu laurden, esan ziten aurreko baten batek. Joder, eski, ez ziazu neharraiten utzen, ze neharrain etenen japarrez naho, eta parraiten naho nen berez neharrez. Dena botako jo gueta? Dena bota. Eta baratzuri fresko hauei... Honekin oso, ez dauket oitura hondik nik, honekin. Bueno, lasai, ondo aiaiz, oso ondo aiaiz. Dena? Bai, eta hauei ingo dio duna da, betu, garbitzeko eta salteatzeko, ingo jokenaek berdeken du, txortenak endu pixkat, eta gero hauek pusketetan ingo ditugu, bale? Ja garbituta daude, goiko azal zarra hori potoloak enduta daka, Lantzaiena indiaz behia, orduan. Bai, lantzaiena, han iteu, zea, Aitorre, ja, baratzetik gainagola etortzen dira. Gaur egunaiko txukun etortzen dira barazkidanak. Zoritxarrez behaintzako eta zorionez eroslentako. Bai, zer gertatzen danak, bai, o borrajak, o hauek. Sikinak lagatzen baizu eta jendiak ez du erosten. Jendiak gaina etxea ez du, nahi eman, gaina lan gutxi nahi izateu eman. Guain eharra da, jute zean nian, da behin atxuako la poltzan dana garbituta, gero zea... Gauz asko nahi txegu, ez da? Bai, gauz asko. Nahi du dena freskoa, nahi du gertukoa, garbie, merkea... Eta hori ezin dek. Dana ezin da, motu. Abeltzainak nekasaria lan hartzen badu, batu inbiar da. Hala da. Zeratik gu ez dugu nahiten, be egin behar du. Ba bai.
Hala da. Bueno, eta antzeslan, zenbat indituzu ja? Ja martxan alda, ose? Bai. Mira, Nondik nola ibilizea? estreinatu genuen etxen, Legorretan. Vale. Nik argi neuken, azkenen kontatzen deten histori hori Legorretan gertatu da, eta bueno, bazor nion herriari ere, eta bertan egin nahi nun. Eta oso berezi izan zen, ze justu, mira, dei ura, jaso nun, 2013ko martxon 11an. Eta estreinatu deu, 2023ko martxon 11an. Osa, justu 10 urte betetzen ziren eunen. Baina hori nahi gabezuan pasako, ez da? Bueno, proposatu ziaten martxoa estreinurako, eta nik orduan esan, bueno, martxoa balima da, nik martxoak 11an nahi dut, gaina urten larun bata da. Eta, bueno, bai, koinziditu iziate gauza askok, eta oso politia izan zen. Legorretako antzoki txikie da, baina, bueno, bete genuen 3 aldiz. Osea, 3 bider rintzen duten, Egun berdinean 3 bider? Ez, larun baten behin, eta gero iganden 2 aldiz, bestela, igual hilingo nintzen. Dana berdin ateatzeko moldatzen jutea, izo... Nahiko antzeko ateazan. Zenbaten saiatu behar deko hori berdin ateatzeko hori biltzeko, Nik asko. Nera monak esatezian bezala, ordu bete izketan aitzeko ordenak esan dituzun guztioik ikasten, denbora beharko, Eta bai, nik denbora asko behar izan dut, gaina nire lehenengo esperientzia olako obra batekin, orduan. Baina, bueno, zoratzen egon naizen saiotan, Bai, Aitziber Garmendia zuzendari eukidegu, Sarako Zarrere gurekin egon da, eta... Ensaioak hori, baina zenbat bider? Noiztikan nahi zinen ensaiatzen egun hortan aurkezteko? Noiz hasi zinen? Nere burun urtek. Urtiak eta urtiak, bai, Eta idatzi eta behin neukalak idoiare, bai, pentsatzen nun, eta errepasatzen nun, eta... Baina ni bakarrik, aktuatzen nun kasu hortan, ez? Eta behin ja intzak beste aktoreak irakurri zunen ja birusan papera eta jarri zionen biziet, Ostia, sentitu nun zerbait barrun, hau ja badator. Baina nere barrun denbora asko nera man, egun horrekin pentsatzen. Baina oso ondo pasatu nun. Hemen nire despista hori nauk, Barkau. Gauza bat indiago gaizki. Agar nola burutzatzen jaun. Esan dira hori salteatu ingo geniala, eta salteatu eta sartu genizian birrindu eta gero. Ez dik ezer gertatzen, beizak eguan txingo jau histori bat, itxena. Krudito. Zedazunen montu, pentsatu bete, eta gana izor pizkat eskunelduta. Sardezka bat hartuko jau. Eta ingoitu batzui fresko hauek atea, honea, eta hauek ez ditugu prejituko igual. Bakarrik otarraizka prejituko jau. Zatik hauek prejituta o prejitu gabe, nola barruan pastela ningo dian pixkat, baitu, atea horrea eta listo, bale? Baitu, hitzeiten, baloko gauza gertatzen ja. Baina lasai, ona ateako, esatik hori ninen pasa sarta ikutu bat emateko, baina ingo deuna da otarraizkei pasako jo ikutu bat emateko. Gauza diferente probatu behar di, oso. Hola, gaur errezeta bat inventatuko egi. Hola, inventatzen dira errezeta asko, Ni hola ibiltzen ez etxen, saltxeatzen da, gauza diferente probatzen, gero... Etxekoa igual batutan nazkatuta egotea, esate, da hainbeste proba, intzatu zehote betikoa normala, favorez, hainbeste esperimentu ingarren. Ondo ziak. Bueno, eta antzaz lau, nundei noa ibiliko zea? Hori, Legortan estreinatu dugu, eta Goierri konkistatzen hasi gea, Zaldibin izan ginen, oso gustoa, Ordizi, oain maiatzen Beasain eta Lasartera joko dugu, Uztailean Antzokizarrera etorriko geha Donostira. Basatoz gugana, zautzat bizizio pator Zarautzea guainik ez dauke, Zarauzko udala abisatu berraukezu. Vale, hemen dikan. Pixkanaka. Txurruka izango dio, venga. Konkistatzen egia pixkanaka Euskal Herri. Hori, guain birrindu bai. Vale. Eta ingo deuna da, otarrainskak bestiak salteatuta sartu, hori bai. Ordun, ingotena da hemen, olio pixka jarri. Hemen saltza berdia ikusi ez ze harra indeun, Bai, usai ere bai, Usai harra, batzu ja horreta, perezilekin hau gila esan daneako bali jo, Hemen guain oleatza sartu, txirla sartu, o patata batzu sartu, eta patata saltza berdia. Ogillare bai, mantxe esanteke gila. Ondo. Bueno, eta egintuan, ire antzeslana. Baina ik telebizatik ator, bizi izan dek hau zuetako zerbait berria dela, baina bai ikusentzunekotan beti bilizea hori atzea, ez da? Bai, egia da pixkat nire ibilbidea nahiko kaotikoa izan dela beti, baina bai, telebista, irratia... Ikusentzeneko andan bezala, ez da? Bai, baina ni oso gustoa, ez, gauza diferentek probatzeko aukera izan dut urte guzti hauetan, kamaran atzen, aurren, aldamenen, irratin, zinen, ez dakit, ni batutan... Eta hauin gabe eukan, eta ez eukan, espinatxo bat hor... Bai, nik uste baietz. Bueno, kala, antzerkikin, gauza puntualakin ditut, baina ez modu hontan. Eta, bai, pozik nao, utzi nun... Aurreko lan hori irratian egon gaztean, baina, karo, gaztean ja, goita mazazpi urtekin, ja, gaztean, bai, esaten. Ez da ingazte. Ja, ez da ingazte, hau gaztea izan dakoan itzen, ja. Jon Gotzon otziok, Bai, Jon Gotzon gaztea da, hau, berditiak ingoitu birrindu hemen. Hori, nik gaizki esan dizut. Venga. Hain nahi zerrak liatzen zuri guen guen. Hori ingozuna da, hori, hemen sartu, eta horiek bai, otarrezka horiek birrindu. Eta hauek, pusketa hauek sartu goitugu, baino, prejituta.
Maniko jote? Bai, ema jo bildurri gabe. Bueno, eta orduan, antzerlana guaine bai probatu ezula, hoi guztitatik zenekin geratuko zinan, Sabin. Hortako ez dauket erantzunik. Hori da, ze gustatzen zuke, ama, baita, ez da? Nik oso ondo pasatu dut, ni nahiko erresa naiz, eta gauza diferente probatu jutet, baina beti oso guztua egon naiz. Guztuena aldaketak emategu ere bai, pixka bizi poxa, Hori egia. gitarra, ez da? Bai, batzutan pentsatu izan dut, gero azkenen oitzeze aldaketatara eta denbora asko zaudenen proiektu beren, Jaldatu nahezu. igual aspertu itez. Bai. Kapritxoso xamarra bihurtzen gara. Vale, hori guain, hau neriadek, hau bai garbitzea, hori birrindu ezu, eta betu, otarrazkai hemen emango jo ikutu txiki bat, hor topatzeko, eta hau ez gaina pixkat eukitare, eman ingo zio, venga. Emango zio la pixkat. Hau, goxoa gehatzen bada, guatu nik patentatutako da. Vale, Mika. Seguru baiet, horrez negainak bere ikutu hartuko. Ez negain pixkatekin salteatuta. Hoidek. Haure guain hemen, bi arrautza bota eta revuelto batiteko, Baitare. Ze gauza ona. Arrautzak egozin gauzakin, Beti honezki, arrautza bat, onjo batzukin, arrautza bat, itxaskin batekin, dana eharra. Bueno, hau, a ber, ez nahi zen erretzen, Sartuko dugu horrela, hoidek, arrastoia, hoidek, zeuzai goxo, Bai. Vale, guen hori, goiara bakin naztu, sartuko zu molden, Bai. eta labean sartuko dugu. Vale? Nere amai gustatuko zaio. Bai. Bai, nere ama olako... Pastezali alda, pudinak eta olakoak eta, Asko iten ditu, bai. Seguro gauza simple dia, ona dia, eta gainak hori. Alde zu guzti prostatuta, eta gero etxeak gun, maionesa pixagarri gainean, da, txak. Bueno, beteko dugu. Bueno, hemen txe, bagiztak, Sabin? Saltza berdia, listo. Hemen txere, gure babarrunak, faba da, listo. Vale, ingotena da labia iriki. Hori bai, Hau ez da oso altu jarri ber, 160 graduta, eta egongo da, ordu erditxo bat. Vale. Hau listo, esan deuna, babarruna, listo. Gero inbiar deuna da, maionesa olio berezi honekin, ikusi ze sustantzia ganonek, Bai. Hori bai esan dekena, ogeia sartuta, Bai, hau kopiatuko izut. Ez zite, nino izokurrituko nahi, otarreskakin maionesa itea. Ja, ikusikoek, bereziatekok eta goxua, errepikatukoek, seguru baietz. Bueno, eta egin behar deuna da bitarten, beste erreportai bat ikustea jun. Eta noa jungo gaituk? Ondarri bira, leku eharra. Eta bertan Mika jatetxean indigue izokinakin, plater, zoragarri bat. Guazen ikustea. Egunon, Joseba, Claudia naiz, eta gaur Hondarribian zaude, Arma plazan, gonbidatzen zaitut Mika jatetxea ezagutzera. Etorri nerekin. Mika jatetxea ireki genuen duela 2 urte, 2021ko maiatzean, eta jendeak oso harrera ona eman zigun. Proiektuaren atzean Mika dago, ama, eta anaia eta biok salan eta barran. Espazio aldetik Mika tabernak espazio desberdinak ditu, goialdean daukagu taberna eta terraza ederra, baino terraza hori eguraldiaren arabera ipintzen dugu gehien bat udaberrian eta udan. Eta jangela beko solairuan dakagu, eta daka 25-30 pertsoneko kapazitatea. Eta gu ezagunak gara, alde batetik Mika ezaguna egin zelako Gran Solen, eta hemen eskaintzen dugulako gauza desberdinak, pintxoak, razioak, street food. Eta gure pintxo izarren artean nabarmenduko nituzke Mika pintxoa, erdiaroko pintxoa eta street fooden aldetik pork bau. Bueno, esan behar dugu hainbat sari irabazi ditugula, adibidez iaz irabazi genuen Hondarribiko erdiaroko lehiaketan, sari bat, eman ziguten herriko saria, eta izan zen saieski deliziarekin. Gure historioa pixka bat ezagutu ondoren, joango gara sukaldera, gure izokin marinatuaren pintxoa prestatzera. Zatozten erekin. Bueno, hemen gaude sukaldean, Mikarekin, gure sukaldariarekin eta nere ama. Eta, bueno, hemen ditugu osagai printzipalak gure rezeta egiteko, izokina, marinatzeko erremolatxa, azukrea, gatza, limoia, gero hemen dakagu beste tekstura bat, sagarra egiteko,
eta erabiliko dugu limoi zukua, azukrea eta likore bat. Eta gero saltsak egiteko dakagu ingrediente principala etxeko maionesa, eta egingo dugu bat espirulinarekin, bestea pixka bat pikantea, txiratxarekin, eta bestea konpota egiteko gelatina. Eta bukatzeko sagar airea. Orain hasiko gara izokina marinatzen. Erremolatxa erabiltzen dugu kolore pixka bat emateko eta ere baita lur zaporea itsasoko zaporeari balantzea egiteko. Bueno, gu urtaro bakoitzean saiatzen gara errezeta berri bat ateratzen, nola den udaberria, saiatu gara errezeta koloretsu bat egiten, guazi ginen entsalada izokin kietuarekin egiten eta prezioa igo zen pila bat. Orduan moldatzen gara kalitate ona ematen, baino prezioa errespetatu behar dugu eta ez igo asko. Orduan erosten dugu izokin freskoa eta marinatzen dugu etxean eta asko hobeto ateratzen da. 12 ordu ondoren, hemen dakagu izokina marinatuta eta espeziak botako dizkiogu. Orain zatituko dugu. Bueno, orain hasiko gara sagarra prestatzen, flanbeatuko dugu. Sagarra, azukrea eta bukatzeko limoi zukua. Hemen egiten dugun sukaldaritza da nazioarteko bat, saiatzen gara hemengo produktuak erabiltzen eta hemengo tradizioa, noski, baina ikutu modernu bat ematen. Hemen lehenengo maionesa dakagu, espirulinarekin nahastuta. Jarraituko dugu saltsa pikantearekin, dela maionesa ziratxarekin. Eta bukatzeko dakagu sagar konpota, eta tekstura diferentea emateko erabiltzen dugu gelatina. Eta azken pausoa da sagar airea. Sagar zukua dakagu soia lezitinarekin. Bueno, baditugu osagaiak prest eta hasiko gara prestatzen gure pintxoa. Bueno, Joseba eta konpainia, hemen gure gaurko proposamena, espero dugu zuen gustokoa izatea. Eta dastatu nahi balin badezue, hemen gaude, Arma plazan, Hondarribian, Mika jatetxean. Agur! Haupa Claudia eta haupa Mika, ze gauza, Bai? Eze platetxo txiki eta goxo, ai ama. Ona, jarraitu horrela, mil esker, eta gurian jarraitu behar dugu, bezarka da handi bat. Bueno, esan dizuten bezala pastelatea dugu, bakizu telebista magia iteula, Bai. eta txak, dakau pastela ja, Itxure harra. inda, itxure harra. Hemen dikan, indeuna da aure bai atera, hau ja, hemen indeu, honek ez du magia ikan, bertan india, Bai. Ze esango zinaitak? Aita ikustatuko zaio. Bai, Bai. Ah, Saltza horrekin eta... Saltza gorputxa hartu du, gero, azafraian usai berezia, Bai, hori uste Ikutu berezia bat eman dio. Hori nire itantzako berritzaile izango, Bai, baino... Vale. Esango diot. Bueno, berritu bizita hontan Hori da, gauzak. Bueno, eta eta hemen venga. ikusi zuen nola pixkat oztu zaigun, saltza berdia, Bai. eta potolotu inda. Berdin zait, nire jo pixka potolotia ez oso Bai. likotxuetea. Zergatikan, likidotxu balin badao, eta txirla botatzen baitu txirla bere eura botako. Eta hendik eta likidotxu Vale, gerituko. vale. Orduan, komenia pixka potolu egotia. Eta, probatzen badeu hau, ez diot gatzik bota. Zero. Zergatikan, txirlak askatuko due behar duen gatza, bale? Vale. Beti txirlak iten deunean saltza berdian, gatzik ez du eraman behar. Ni jungo naiz nasketa hau prestatzen, eta zu jungo zea otarra izken maionesa egiten, bale? Venga, bai, gogoa. Venga, otarra izken maionesa egiteko. Iragazteko, emnea bota, Vale? sartu bertan dena, eta gero olio hori erabiliko deu, esan deun bezea, maionesa egiteko. Betu hori ondo harrapatzeko, betu igual, mingainakin honeta. Hoi de garrasa ja. Horrekin ezin hobe, Honekin dan aprobetxatzen. Dan aprobetxatzen, bai, ala dek. Egia esan mingainak gauza erraitu zukalden, nik gero eta gehiago gustatzen zaitera. Eta zukaldetik kanpore bai, Gu beti gozo gintzen mingaina daneak erabili berdek. Aguantxe zantek egitea, ondoa jaiz. Mingaina beti dantzan. Venga, txirlake barroa. Eta bueno, Xabin, pentsatu alde noiz bait ikusen entzunekoa bueltatzia, oain honekin bira ehar batin berdeko, nondin nuen biliko zea, zenbat denbora iraungo zu historio honekin. Ba, ez dauket erantzunik, ez dauket Ez dauket erantzunik. Ez. Ja. Ikusiko deu, ni guain oso pozik nago honekin, baina esaten izun bezala, honekin igual aspertuko naiz,
eta beste zeo zerren beharra ere izango dugu hemendiken Ados, denboa ados. batea, orduan. Ez dugu ezetzik esango. Ez dugu ezetzik esango. Hoi da. Garrantzitsua. Eta beste zoze berri probatu behar balima ere probatuko dugu. Bai, ezta? Zirkon, galartzak zirkon horre behar balima, zirkoa. Are algungo baituke bai, hola, garrazoia. Ai. Bueno, Xabin, dahi eu legorretako baiz, ezta? Oso legorretarra, bai. Baina guain, baserrin biziz, baina ez legorretan. Ez, boño, legorta gainen, nao, oren Vale, daña vale. bizitzea. Segun naiz, ber hobeto kontrolatzeko gora. Hoi da, bai, nik legorreta kontrolatzen dut nire etxetik, bai. Baina oren dainen gaude bai, baserri baten eta oso pozik, Bai, gure batzatxokin, oiok, txakurre, katue... Danetikan, Bai. Eta baserri ze, galanta, o ze baserri txiki bat, o ze... Bueno, ez. Bota. Neurrikoa. Neurrikoa. Sustantitan harrapatuko jau. Neurrikoa, bale. Eta hor biziaiz, bikotiakin, bakarrik, o... Nire gizonakin. Nire gizonakin, eskonduta ala hor du. Nire gizonakin eta nire animali guztikin, eta konbidatu askokin, ez? Egia da, bixu baten bizitzeanen hainbeste jende ez da etortzen, baina baserria jendea gerturatzea. Parrilla aitea, bai, eta oso guztua, bazkarin bat prepatuan, da guain egaldionak azten diela eta, bueno, zoragarri gaudean goran, egi esan. Dikai. Eta adibidez, zenbat baratza egiten dezue, zenbat animali, zer-zerdek gehien ere egiten dezuen, abertan? Ba, dauzkegu hain 15 oio. Vale. 15 oio, dauzkegu hain libre ibiltzen die, eta arrautzak jasotzen diteu, eta hori da, euneko oparik onenetakoa. Eta gero batzatxo bat, baina, bueno, gure beste lanetan ibiltzen geha, orduan, batzan ezin dugu gauza hondik euki, baina beti dauzkegu. Lan gailegi ematen duen gauzak ez dituzu egiten orduan, ezta? Bueno, aurten babarruna jarri dugu, baina jarri dugu. Nola jarri zuen, makillakin o hartuakin? Makillakin, bai, bizilaune irakasle hona deu, eta makillakin. Ilarrare, bai, egia da, baserria juna izenetiken, ilarrakin maite mindu naiz, malko ilarrakin. Ez ze gauza goxu eituk ilarrak, Gainea ilarra dia, nire esatetena beti, hartzen aizenean txikilla dianean eharrak. Ilarra, guendik eta txikilla zet, ja intxaladan osoikan aldia bota. Osona. Ta gero, gauzat esplikatu, betza, ikuta izenean ilarreta, eta esatez, gozta hauek haunditu intzaizkit. Bai. Ez hartu, utzi bertan. Eta ordun, beti gelditzeia iskina batzutan, ilarra batzuk haundik geratu dianak, eta gero aldezu potxakin, behaiekin. Potxa bezala jan. Ta dia, kiston finak. Beste aukera. Orduan, kontratzen, jota jasoten da, ostra, haundi jaek. Ba utzizak. Hori, getai armatekeak utzi zin, da, eharra. Joseba, limoi pixka botako jot? Bai, mostu erditikan, eta bota bertara, bale. Txakurra esan dezue bai dakazuela? Bai, gure Pepa. Pepa, bai. Arrasadek, bea. Espaniela, egizeko txakurra berez, guk baitatzeko txakurre daukeu. Baina bai, galdu zan nun bait Iruña ingurun, eta bueno, gaixoa galduta zebilen, eta gure etxera ekarri genuen. Oidek suertia txakurro horrek, zuen etxean erori izan da. Bueno, hau dena barroa, holaxe. Dena nastu guain ja. Eta hau de gau da indiun fundamentua, baitu. Bo, eharra indiun barkoa. Eharra dauke kolorea. Horrek, azafranak ingozion baita ere kolore... Kolore hori baita, gero berdia nintziotenak, baitu zagemendakak perejila, marroio, hasiera motaziotena, eta bukaerakoa berde ukitzeko. Gero beste bat freskoa. Bai, fresko ukitzeko. Gero berde puntxu hori, zoragarri hori ukitzeko. Bueno, anima jaonesak ninsaiatuko naiz. Venga, gatza bota jozu. Bai, bota jot. Limoiare bai, arrautza behian daka, behian mantendu eta etorri pixkanaka goraka. Hau da momentu kritikona, Hori, momentu eharra. Ez que, maionesare... Cuidao. Bueno, eta gero basekiat, saldian ibiltzea da. Saldia bakazu baserrian ebai edo ez? Ez, vale. Nahi bai, baina, bueno, horren nahingo beste zaldiri behi da pasatzeit denboa. Bai, potxoka batzu dazkanik, nahi bazu eskau, Bueno, izu. Eraman gozu barea. Nahiko larrea, baldakazu nahiko larrea. Ez daukete. Ez dakazu belarra, vale. Eta denborare, zaldi bat eta potxoka bat eukitzeko, baina Lazkao mendia juten naiz. Lazkao mendira, Alarpe zalditegira. Baina lagutxe hasi naiz, baina baita ere, beste ilusio berrin baten bila hasita. Ostia, ni zaldi beti gustatu izan zait, eta zaldin ibiltzea, baina, bueno, konfiantza ez piozu inoiz hartzen. Eta guain lan batero juten nahi izan Lidiakin eta... Lan batero? Bai, Lidia eta Martinekin, alarpen zoragarri. Eta, bueno, eunen baten igualik, zaldi etxen, zeinik daki? Zeinik daki? Maitasuna linbakak, gaitasunakin beti ondo mantetzitu gauza. Astoa izan dugu beti etxen. Bai, Sorpresa izena du. Sorpresa? Osa, guendik handakazu? Aitona Sabinon astoa zan, da Asturiasen daukegu guain, Asturiasko etxean, baina beti danik sorpresa astoa familiko beste bat izan da. Ieuala. Ia isi. Ez du itxura txarra hartu, ez dakit gehiago mago jotu igual, ez da? Kistona, koloriare bai, kistona. Horringo deuna da, behitu. Ja listo dakau, hau ere bai, behitu hemen Fabek txirlekin, ze itxura,
Ingo zeuna betu, hemen, horiek atea, Bai. golpe pare bat emango zio hemen, tak, Aprobetxatu. bi, hiru, vale? Eta ingo jakenadek, goiaratxo batekin, txak, bakoitzai pixa jarri gainean, vale? Eta ni jungo nauk, hemen txe, hau kanonigo hau txukun jartzen, da bakoitzai jarriko ziot, hola pixka gainean. I jartzekenian, ni atzetikan, dan ba. Txak, hori txirriki txarraka, txak, Artista. Bueno, voltatuko aldera, bueno, galdera bat. Nola deitzen da zuen sare soziala jakiteko zure antzeslanak nundik noa ibiliko dira? Bai, erresa, kanpora sartzen, behin ikasita izena, sare sozialetan berdin, Instagramen, eta kanpora sartzen, eta bertan nahi gaina jartzen informazio guztie, data berrik, eta gibaren inguruko informazioa ere baita arteka. Vale, Behin hasita, Bikain, jendea bikain. ezteko ere hor gaude, On launtzeko. naiz. Ba, Xabin, jarraitu goxatzen, ire antzeslan berri honekin, danoi goxatu arazten, erakusten, eta gu hemen jarraituko jau, koxinatzen. Ni etorriko naiz berriz. Etorri nahi nian. Asturias usai. Placer bat. Bueno, lagunak, hemen txegelditzea, jaten, segi gaur egun ikustea.